Nola egiten dira txostenak? Kontuen ganberaren sinesgarritasunak 3 oinarri ditu: independentzia, profesionaltasuna eta gardentasuna. Kontzeptu horiek gogoan lan egiten dugu. Hori bermatzeko, auditoretzako arauak bete egin behar ditugu, eta txostenak egiteko pausoak ere. Hasteko, txostenaren ardura duen auditoreak lanaren helburuak zehazten ditu. Ondoren, taldeko teknikariek ikuskatu beharreko erakundearen espediente eta kontuak aztertzen dituzte. Informazio hori auditorearen esku uzten dute. Horrekin, auditoreak txostenaren lehen zirriborroa idazten du. Zirriborro horri kontrol zorrotza egiten zaio. Taldeko teknikariek eta legelariek aztertu eta gero, kontuen ganberako lehendakari, idazkari eta auditoreek eztabaidatzen dute. Esaten dena ez ezik, nola esaten den ere zaintzen da, azken hori komunikazio arduradunaren esku utziz. Pauso horiek guztiak egindakoan, zirriborroa ikuskaturiko erakundeko teknikariekin eztabaidatzen da. Gero, behin-behineko txostena egin eta erakundeko ordezkariei bidaltzen zaie, nahi badute alegazioak aurkez ditzaten. Alegazio horiek azterturik, kontuen ganberak behin-betiko txostena argitaratzen du. Behin-betiko txostena da kontuen ganberaren iritzia islatzen duen bakarra. Ikusten denez, kontuen ganberak argitaratzen dituen txostenek ibilbide luzea dute. Kontu ikuskaritzan, badira derrigorrez bete beharreko arau eta pauso batzuk. Neurri handi batean, horiei esker bermatzen da garrantzitsuena. Kontuen ganberaren iritzi eta konklusioek ongi islatzen dutela aztertu dugun erakundearen egoera.